Baserrian urtebete pasa zuen, eta lan asko egin zuen, etxera itzultzea pentsatu zuen. Ondo da, langinak izan zarela jopare bat. Kareta? Kareta ba? Elizaka urre astoa. Abia botakizu? Zarekera urre egiten zu. Venga. Bueno. Eskerrik asko. Agur. Guazen astoa. Etxerako bidea luzeatzen, eta gaua ostatu batean pasatzea pentsatu zuen. Kaixo gazte, zer nahi duzu? Kaixo gazte, zer nahi duzu? Dela bat nahi nukelo egiteko. Astoareko hiruak utziko dugu. Ez esan nire astoari egin zakurrea, Ez, lasai egon ez diote zer esan. Bueno, era noa. Ba? Gabon. Zer rote du asko, Astoa, hori zakurrea. Ez importa, oso ongi.
joan beharko duzu. Ondo da eta ez kezkatu lan bila joango naiz, agur. Ayora, ayora. Ande, venga. Ikusten ditzale, baso eta zelaia. Hala, baseri bat hementxe eskatuko dut lana. Kas. Kaixo gazte, zer nahi duzu? Lan bila nabil morroirik behar alduzue. Bai, sagarra bizteko laguntza behar dugu. Eskerrik asko, oraintxe hasiko naiz. Nagusi, etxera itzuli nahi nuke. Ondo da, lamina pina izan zarela mekari bat etorgo ditu. Zare mascarilla? Una goma. Eskerrik asko, agur. Etxerako bidea luzea zen, eta gaua ostatu batean pasatzea pentsatu zuen. Kas. Kaixo gazte, zer nahi duzu? Lo egiteko ohe bat nahi nuke. Ondo da. Maia. Ez esan dire Maiari jarri afaria, Lasai egon ez dut esan. Bueno, ohera noa, hau, kabon. Zer ote du asto, Maia, jarri afaria. Neuretza joatuko dut eta etxeko zenak emango dio. Lehenko goizean Mikel esnatu zenien etxera joan zen Maiari. Etxera noa. Aita, Aritz, Peñar, egira nolako Maia ekarri dudan, jarri dut bazkaria. Peña,
pixka bat. A ver, eso begir. Guanta godera. Beinatere baserrira mabe joan. Ez dugu dirurik arropa eta janari erosteko. Baina, zuzara zerbait ikiena eta lapila joan beharko du. Ondo da eta ez kezkatu lapila joango naizagun. Gorrorik behar alduzue baserria. Baba, eguna bizeko laguntza behar dugu. Eskerrik asko, oraintxe bertan hasiko naiz. Baserrian urtebete pasa zuen, eta lan asko egin zuen, etxera itzultzea pentsatu zuen. Nagusi, etxera itzuli nahi duke. Arantxa, kaka baro! Kaka, bukoa! Ondo da, lankida fede zantzarela jopare bat emango dizut. Makina guztia. Makina txizketa dezkero dela jotzen. Etxera komila duzea zen, eta gago ostatu batean pasatzea betxatzen. Kas. Kaixo bat, zer nahi duzu? Gela bat, eduke lehorrik. Ondo da. Sartu, bakiretarien etxika. Ez esakide bakiari mesedez, bakiak izkie. Ez diote zer dezango. Bueno, mira, noa, gabon. Zer dute du makinonek? Bakiak izkie. Ai, lagundu mutila. Gelditu makil madarikatu hau. Ez dut makilari geldituko, nire noiari lapurtutakoa baten ez badiozu. Bai, egoitu ditu makil madarikatu hau. Kisi makila! Hemen dituzu zure amaiari bastoa. Maria.
Nik ez diote zer esango bakilari bestela, pastela... Handik aurrera, zuzorion bizi izan ziren denak. Eta beste